Udaberriko goiz zoragarri honetan oso jende jatorra etorri zaigu bisitan Euskal Herria irratira. Hain zuzen ere Burlatako Ermita Berri ikastetxe publikoko lehen hezkuntzako bigarren B mailako kideak. Gurekin dauzkagu horiek guziak eta hasiko gara geure burua aurkeztuz. Nor zara zu? Iraia Muñoz. Oiane Ugarte. Maitane García. Eder García. Ainara Bengotzea. Ainara Mina. Ekaitza Zota. Ani Almendros. Gaizka Jimenez. Oso ongi kuadrilla bada. Etxean ikusiko zaituztete kamera horretatik. Beraz, agurtuko ditugu etxekoak Irribarre Zabal batez. Kaixo, kaixo, kaixo! Zemau zaudete? Ederki. Bueno, esan diate lan pilo bat egin duzuela, ez? Bisita hau prestatzeko. Eta ze prestatu duzue? Asteko zer eukiko dugu? Kukurruku. Zer duzu? Buruan min. Nork egin. Azeriak. Azeriak non da? Zazietan. Zazietan zertan? Txotxak biltzen. Txotxak zertarako? Zu opila egiteko. Zu egiteko. Zua zertarako? Opila egiteko. Opila zertarako? Guk deno jateko. Ze polita, ez? Txalo, nik uste dut txaloak merezi dituzuela, ez? Jo, txaloak, lotxai gabe. Erke egin duzuela. Zesarrera indartsua, asko gustatu zait. Urrengoa zer da? Zer daukagu? Berriak, okerezpa naiz, bai? Eta nor kontatuko dizkigute berriak? Zuek, osongi, bota. Gaur erratzaldean Bilbotik pasatuko da Korrika. Osongi. 2600 kilometro egiten da korrikan, eta lekukoa Euskal Herritizeara eramaten da. Ederki, oso interesgarria iruditzen zait. Ja, zuek egin duzue, osongi. Albiste gehiago baditugu? Edo nola da kontua? Bai, nortzu dira, urrengo albistea nortzu. Hemendik, venga, bota. Ez hori ez. Ez, barkatu. Astean guk ere egin genuen korrika txikia, Atarrabiatik Burlatara. Animalia azkarrena belatza da. Ara, ederki, zoragarri. Eta munduko pertsonarik azkarrena Usain Bolt da. Eta esan zidan aitatxo, neska bat joaten dela azkarrago Usain Bolt baino. Bai? Ara, argazkia ekarri duzu, igual erakutsiko diegu etxekoei, ez da? Begira, ekarri dute Usain Bolten argazkia. Nondik segituko dugu? Ni ja pixka galdu naiz. Zein da horrengoa? Zu, venga, bota. Animalia azkarragoa da kotxe baino. Eta Usain Bolt olimpiadak irabazi zuen. Zer saltatu dugu edo zer gertatu da? Gaizka. Bale, zure txanda da. Begira, orain pilota hitz egin dugu? Venga, bota. Larun batean partido bat Finala. Resusta eta Irribarria Bengoetxea eta Larunberen kontra. Ederki, eta nork irabaziko du? Nik uste dut Urdina. Urdinek irabaziko dutela, hau da Bengoetxeak irabaziko duela. Bai. Ederki, ala bedi, ez? Nafarra da, Leitzakoa eta besteak ez, horrutziko dugu kontua. Nondik segituko dugu? Zein da horrengoa? Asmakizunak. Asmakizunak, ez, zer? Zer tokatzen zaigu orain? Kantarena igual? Edo ez? Bai, korrikarena, karo, eskelen pasa dugu. Abestuko dugu korrikaren kantua? Bai. Venga, bota, 1, 2 eta 3. Tipitapa, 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 tipitapa dator korrika. Tipitapa, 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 zain gaude bidean jarrita. Tipitapa, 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 tipitapa dator korrika. Tipitapa, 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 zain gaude bidean jarrita. Zain gaude bidean jarrita, korrika! Ikaragarri gustatu zait, gainera hau ez nuen ezagutzen, uste nuen abestuko zenutela aurtengo kantua, eta oso polita da, baina hau ere oso polita da eta nuen ezagutzen. Bueno, orkerrezpa naiz orduan orain, asmakizunak dauzkagu, hori izan daiteke orain kontua? Bale, asmakizunekin norra hasiko da? Nondik hasiko gara? Zu hasiko zara? Ez, zein da lehen da izikoa? Hiruak, bale, venga, pues hasi, nahi duzenean. Animaliana, baita ere kutuna, katuaren etzaiana, zonen laguna, ez asmatu. Txakurra izan liteke? Bai! Erki osongi egin duzue, venga hurrengoa! Jokalari onena,
eta basakoa, pulga deitzen diote Argentinakoak. Suarez. Ez, beste bat, Messi izanen da? Bai. Ederki, bertxotan prestatu dituzu asmakizunak, zoragarria, oso polita iruditzen ari zait. Benga hurrengoa. Iratiko orgoxotan igeri egiten du, eta ez amaitzeko behar dugu zaindu. Ez asmatu? Arrainen bat, baina ez dakit zein legatza? Ez. Izokina? Ez. Amuarraina? Bai. Bueno, tira, kostatu zen, baina azkenean harrapatu dut. Ederki, eta amaitzeko badaukagu gogoratzeko beste berri bat, zeri buruzkoa, eskupilotarena ja egin dugu, tipitapa korrika, amaitu dugu orduan, ez? Prestatu zen guztia. Bestaldean badaukat gauza gehiago, ez? Ez. Amaitu dugu orduan, ez? Bale, ez, ze falta zaigu? Ze falta? Larun, igandean korrika bukatuko da Iruñan. Iruñan egon amabia eta erdietan egongo da festa. Hor Salasate pasalekuan, ezta? Festa handia. Ederki, oso ongi egin duzue. Aizue, igual fitxatuko zaituztegu Euskal Herri Irratirako. Handik igual txikiegiak zarete, uste dut ikastorara jan bar duzuela, baina ikastola maitze duzuenean, hitz eginen dugu oso ongi egin baituzue. Uste duzue, merezi duzuela txalo bat, txalo zaparrada bat, egitze buen buruari. Venga, txalo! Eta etxeko iberriro adio esan. Agur! Aio! Eta ze gehiago egin dezakegu, esan dugu hau parmita berri? Hau parmita berri! Eta hau burlata? Bai, zergatik ez. Hau burlata!